Euskal Autonomia Erkidegoko udal legea euskararen alorrean garatzen duen dekretuaren hainbat artikulu bertan bera utzi ditu Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak. Vox alderdi ultraeskuindarrak 2020ko urtarrilean aurkeztutako helegitearen ebazpena da auzitegiak atzo kaleratu zuen epaia. Partzialki hobetsi dute epaileek. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako udalek euskararen normalizazioa bultzatzeko dauzkaten hainbat tresna baliogabetzen ditu epaiak eta ondorioz mugatu egiten du udalek hizkuntza politika egiteko gaitasuna. Dekretu horretako hainbat eduki baliogabetzeko justifikazio nagusia, hau da, epaiaren arabera. Udaletan euskara lehenesteak Euskal Autonomia Erkidegoko bi hizkuntzako ofizialen artean, euskararen eta gaztelaniaren artean, egon behar duen oreka haustea dakar eta ondorioz legez kanpokoa da. Bada, aipatutako argudio hori oinarri hartuta, udal administrazioan euskara lehenestea helburu duten artikuluak baliogabetu egin ditu auzitegi nagusiak. Arratsaldeon guztioi, 7:00 pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan, euskararen aurkako azken epaia hizpide. Izan ere, atzoko udal legeak azken hilabetetan hartu duen bigarren kolpea da. Hala, goiz honetan agerraldia egin du Euskal Herriko gehiengo sindikalak beste hainbat eragile sozioekonomikoekin eta Euskalgintzaren Kontseiluarekin batera euskararen normalizazioaren aurkako erasoa salatu eta azaroaren 4an Bilbon egingo den manifestazioarekin bat egiteko. Erne. Eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa da hizkuntza gutxitu baten biziberritze eta normalizazio prozesuan. Izan ere, gure bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu. Eta beste parte handi bat inoren lanaz baliatzen. Horregatik, herritar erabiltzaile modura zerbitzua norbere hizkuntzan jasotzeko eskubidea aldarrikatu nahi du Kontseiluak. Baita, langile moduan, euskaraz lan egitekoa ere. Gauzak horrela, epaia euskararen biziberritzearen aurkakoa ez ezik, adostasun sozial handi baten kontrakoa ere badela adierazi du UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak. Eta bertako kide diren udalei adierazpen instituzional bat helarazi die, udaletan ahalik eta lasterrena onartzeko. Adierazpen horren bidez, euskara sustatzen jarraitzeko asmo sendoa berretsiko dute udalek. Azaroaren 4ko Euskalgintzaren Kontseiluak deituta duen manifestazioarekin ere bat egingo dute udalek adierazpen horren bidez. Hain justu ere, mobilizazio horren helburua da salatzea atzoko ebazpena eta aurrez egon diren beste hainbat euskararen aurkako oldarri judizial baten ondorioa direla eta horien aurka egitea. Horiek horrela, UEMAk jakinarazi du udalerri euskaldunetako alkateek eta zinegotziek ordezkaritza nabarmena izango dutela mobilizazio horretan. Euskararen aurkako oldarriaren bueltako azkena kala nazioartera begira jarriko gara jarraian. Izan ere, harreman diplomatikoek erdigunean behar zuten honetan amorrua da nagusi. Gaza iparraldeko Ali Arabi ospitaleari egindako bombardaketa batean ehunka palestinar zauritu, gaixo eta behartutako desplazatu hil zituzten atzo Gazako Osasun Ministerioaren arabera. Sekula ez bezalako erasoa izan zen, baita aurrez abisatu gabekoa ere. Israelko armadak kokatu egin du erasoaren egilea dela eta jihad islamikoari egotzi dio egiletza. Aipatuz, talde armatu horrek oker jaurtitako zuziri batek jo duela ospitalea. Joe Biden Amerikar Estatu Batuetako presidenteak Israelen bertsioa hobetsi du. Tel Aviven lur hartu eta gutxira egin ditu adierazpenok Bidenek. Israelgo lehen ministroarekin bildu da eta hizpide izan dituzte Israelen eta Palestinaren arteko gerraren hurrengo faseak Amerikako Estatu Batuek Israeli eman diezaiokeen laguntza militar eta ekonomikoa eta laguntza humanitarioa Gazara iristeko Rafa pasabidea irekitzeko negoziazioak. Aldiz, Jordaniako erregearekin, Egiptoko presidentearekin eta Palestinako aginte nazionaleko buruarekin ere egotekoa zen gaur, baina bilkura bertan bera utzi zuten ospitaleko erasoaren ondoren. Gauzak horrela, EH Bilduk kezka handia agertu du goiz honetan Palestinako egoeragatik. Gazako eremuan indarkeria egoera onartezina dela adierazi du koalizioak Gernikan, Israelek bombardatutako azken ospitalaren kasua aipatuta adibide gisa.
Eta beraz, inoiz baino gehiago, deseskalatzearen, elkarrizketaren eta negoziazioaren aldeko euren jarreran berresten direla esan dute. Arnaldo Otegi Bilduko koordinatzaile nagusia. Herri palestinarra errespetatu eta bere estatua errespetatu. Apartheid egoerarekin bukatu egin behar da. Okupazioarekin bukatu egin behar da. Eta zentzu horretan dei egiten diogu Euskal Herritarrei egongo diren mobilizazio eta ekimenetan parte hartzeko. Gure ustez, mundua, nazioarteko komunitatea, ezker independentista ezin duelako beste toki batetara begiratu. Adi jarraitu behar dugu gertatzen ari dena eta adi esan behar dugu argi eta garbi gure elkartasun osoa duela Palestinar herriak eta gure apostua bakearen eta akordioaren aldekoa dela. Free Palestine. Ordea, Palestinako gatazka piztu zenetik 11 egun bete diren honetan, Eusko Jaurlaritzak sailen arteko mahai bat sortu du gatazkaren giza ondorioei eta eragin sozioekonomikoei erreparatzeko. Egoeraren larritasuna eta gatazkaren bilakaera kontuan hartuta erabaki du gobernuak mahaia sortzea. Datorren astearte arratsaldean batzartuko da aurrenekoz eta 500.000 euroko diru laguntza bat onartuko du Palestinako iheslarientzat, Palestinar iheslarientzako laguntza eta lan bulegoak egindako larrialdi deialdiari erantzunez. Pedro Azpiazu, ekonomia sailburua. A mí lo que me produce en general este conflicto es una enorme tristeza, ¿no? Es decir, sabemos que ese conflicto estaba latente, pero bueno, se ha producido en este momento. Me produce una enorme tristeza y sobre todo lo que me genera es pues ver que la comunidad internacional sea incapaz de abordar esta cuestión, ¿no? Es decir, hasta Biden va a venir hoy a Jordania, creo. Parece que von der Leyen está en el Parlamento. Bueno, parece que están haciendo todos algo, pero nada se está haciendo, ¿no? Es decir, yo creo que permitir de alguna manera que ocurra esto, me parece que esto es un fracaso enorme de la comunidad internacional. Personalmente me produce mucha tristeza. Laster helduko diogu bueltan Palestinako gatazkari. Lehenago baina, lerroburuekin bukatu aurretik bada zer aipatzeko. Martxan da elikaldia Bilboko elikadura burujabetzaren aldeko ekintza. Azken finean nahi duguna da visualizatu ze produktu gertukoak, sasoikoak edo ekologikoak lortu aldiren Alde Zaharran, Bilbo Zaharran eta San Fran inguru honetan, Bilbo historikoan. Eta horretarako hainbat jarduera, sentsibilizazio jarduera jarri ditugu mahai gainean, eta baita ere eskaintza bereziak pixka bat kontsumitzaileok aste honetan arduraz edo kritikotasunez kontsumitzeko moduan egoteko, ez? Horrez gain, Gasteizko espazio autogestionatuek egun osoko egitarau antolatu dute larunbaterako. Egun osoko egitaraua antolatu dute Alabedi irratiak, Gasteizko gaztetxeak, auzolana pilotalekuak, Errekale Orbizirikek eta Sumendik elkarlanean. Eskaintza zabal eta anitza egingo dute larunbatean Gasteizko gune ezberdinetan hiriburuko espazio autogestionatu eta alternatiboen 100. urteurrena aitzaki hartuta. Adierazi dutenez urte luze hauetan aldarrikatu duten eta egun aldarrikatzen duten Gasteiz herriaren adibide bat eraiki nahi dute. Gauzak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. Atzo ezagutarazi zen epaiari dagokionez Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi ditu dekretuaren zenbait artikulu. Edonola ere, epaia ez da irmoa. Irailaren 28an eman zuten ebazpena eta ordutik hasita Eusko Jaurlaritzak 30 eguneko epea du helegitea aurkezteko Espainiako Auzitegi Goreneko arlo zibileko salean. Bai euskarari, bai eutsi goian euskarari. Bai euskarari, eutsi zoiari, eutsi euskarari. Bai euskarari, bai eutsi goiari. Kezkagarria da, gertatzen ari dena. Gertatzen ari dena euskararekin, baina uste dut olatu erreakzionario oso baten parte dela hau guztia. Eta orokorrean gu denok bizitzen kontra. Uste dut Jaurlaritzak aurkeztu egin behar duela errekurtso hori Auzitegi Gorenaren aurrean. Euskal Herria Bilduk honen larritasuna azpimarratzeaz gain kalera ateratzeko deia zabaldu nahi du eta horretarako izango dugu parada azaroan zehar.
Dugunakoek erakutsi diguten hau ikusita behar bada hobe dugu sokadantza bat eratu. Eta sokadantza hori izan dadila, eskuz esku, zubi bat, ez etorkizun batera, baizik eta bihar oparoago batera. Gauzak horrela, goiz honetan Euskalgintzaren Kontseiluak eragile sozioekonomikoekin batera egin duen agerraldian izan da goiz honetan 11 telebista. Adi. Gaur urriak 18 Euskal Sindikatu Nagusiek eta lan munduko hainbat eragilek bat egin dute azaroaren 4an euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldia salatzeko Bilbon egingo den manifestazioarekin. Eta beste parte handi bat, inoren lanaz baliatzen. Horregatik, herritar erabiltzaile modura, zerbitzua norbere hizkuntzan jasotzeko eskubidea aldarrikatu nahi du Kontseiluak. Proiektu burujabetako behar ekonomikoak asetzaz gain, euskal kultura, dibertsitatea eta ondasun kulturalaren zaintzarako konpromisoa adierazi dute sindikatuek. Langileok, euskeraz lan eta bizitzeko eskubidea dugu eta aldarrikatzen dugu, eta zentzu horretan, gu ere nozitzen, pairatzen ari gara euskararen normalizazioaren aurkako oldarraldi judiziala. Administrazioi ere mezu sendoa jaurtidi Arantza Urrestik euskara elitzatekela kostu bat izan beharko balio erantzi bat baino esanez. Bada euskara izpide dugula, gaiari hezkuntzatik helduta, bada besterik. Bidarratzek esan du azkenean onartuko dutela hezkuntza legea. Eusko Jaurlaritzak ondutako hezkuntza lege proiektuari alderdi politikoek aurkeztutako zuzenketak eztabaidatu eta bozkatuko dituzte bihar Eusko Legebiltzarrean eta Jokin Bildarratzek Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak esan du lege proiektuari aurkeztu dizkioten osoko zuzenketen aurka bozkatu dutela Legebiltzarraren 92,6. Elkarrekin Podemos iuk, PPek, Ciudadanosek eta Voxek osoko zuzenketa bana aurkeztu dute eta haiei egin die erreferentzia sailburuak. EAJak eta PSEek 26 zuzenketa partzial aurkeztu dizkiote testuari, EH Bilduk 156 eta Elkarrekin Podemos iuk 54. Nabarmendu du azkenean onartuko dutela hezkuntza legea. Hala, ikastolen elkarteak ere eman du iritzia. Euskararen gaiak eskatzen ditu bereziki. Izan ere, AJak eta PSek batera aurkeztu duten zuzenketaren puntuetako bat euskararekin lotuta dago. Hizkuntza ereduen sistemari eustea proposatu dute alegia. Ereduei eustea atzerapauso bat da ikastolen elkartearen ustez. Azaldu dutenez, hizkuntza ereduek ez dute euskalduntzen eta horiek gaindituko dituen eredu bat behar da izan oinarri. Horren bestez, zentzugabea iruditzen zaie horiei eutsi nahi izatea. Murgiltze eredua sarri beharko litzatekeela adierazi du ikastolen elkarteak. Eta hezkuntza zein ikastolez, bezkoitzeko ikastolaren auzian, Eta hezkuntza zein ikastolez, bezkoitzeko ikastolaren auzian, elkarrizketa bideratuko du prefetak, Erne.
Honekin, euskararen eta hezkuntza arloko azkenak aipatuta, lan arlora egingo dugu salto jarraian. Izan ere, datorren asterako dituta dauden sektore publikoko grebaren harira, Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak iritzi dio lotura dutela hauteskundeekin. Hala uste du Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ere. Azpiazuren hitzetan ulergaitza da hainbeste lan gatazka izatea eta ez datoz bat testuinguru ekonomikoarekin. Bada lasaitasuna eskatu eta arduraz jokatzeko deia egin du. Entzun. Egoera ikusita ez da normala hainbeste huelga eta hainbeste lio egotea, ez? Nik uste dut horre, gauze sakona da oso azpitik, eta, ez dut espekulazio gure egin, konstatazioa bakarrita Hollandala. Jaurlaritzaren iritzia zein, beharginek eurena defendatzen jarraitzen dute. Esaterako, Araiako Froneri enpresaren langileak txanda bakoitzeko 2 orduko lanuzteekin hasi ziren atzo, lankide baten kaleratzea salatzeko. Izozki enpresaren batzordeak adierazi duenez, arrazoirik gabeko kaleratzea izan da. Hala, langileek bere lankidearen itzulera aldarrikatzeko 2 orduko lanuzteak burutuko dituzte egunero. Gainera, ordu erdiko elkarretaratzeak ere egingo dituzte lantegiaren sarreran. Hector Salsamendi, Lab sindikatuko ordezkaria. Hain dela bihazte, urriak 4ean, langile bat kaleratua izan dela. Eta enpresaren arrazoia edo eskusa, edo nola bite esateko, birrantolakuntza arrazoiak izan dira. Eta, guk ez dugu inungo zentsurik ikusten, gainera langile honen postuan ia denetarik egin dezake, mantenimenduan, bere postua mantenimendukoa da, baina ere fabrikazioan ere lan egin dezake, ez diogu zentsurik ikusten. Eta hortaz, mobilizazioekin hastea erabaki dugu, ez dugu onartzen halako kanporaketak egitea. Mundura begira, Israelek jarraitzen du bereizketarik egin gabe, Gazari eraso egiten, eta bonbardaketa batek 100 biktima eragin zituen Bart zerrendako iparraldeko Al-Ali Arabi ospitalean. Gazako osasun ministerioaren arabera 500 baino gehiago dira hildakoak. Bidenek Israelen bertsioa hobetsi du bere aldetik. Netanyahurekin bildu da gaur goizean. Bidenek Israelen bertsioa hobetsi du esanez, badirudiela ospitaleko erasoa beste bandoak egin duela. Israelgo armadak bere aldetik errepikatu du ez duela zerikusirik Al-Ali ospitaleko bonbardaketarekin. Jihad islamikoari egotzi dio erasoa. Sare sozialetan ordea, Bart gaueko bideo bat zabaldu da. Ospitaleko zuzendaria agertzen da, adierazpenak egiten, hilotzen artean dela. Zuzendariaren arabera, Israelgo armadak atzo eman zien abisua 2 bonbekin. Hori dela eta ospitalea une honetara arte ebakuatu ez izanaren arrazoiaz galdetzen du. This is the responsibility of Islamic Jihad that killed innocents in the hospital in Gaza. ليقول لمدير المستشفى لقد تم تحذيركم بالأمس بقذيفتين فلماذا لم تخلوا المستشفى حتى هذه اللحظة؟ Egoera ala, Gernika Palestina ekinaldi herritarrak manifestazio nazionalera ditu du larun baterako Donostian Palestinari elkartasuna erakusteko. Deitzaile jakinarazi dutenez, Gazako sarraskia gelditzeko eta konponbide politikoa eskatzeko egingo dute manifestazioa. Arratsaldeko 5:30 abiatuko da Antiguoko tuneletik.
gai zaldatuta berriz, gurasosek galdutako salaketak gogoratuz erantzun du Asensiok. Gipuzkoako iraunkortasuneko diputatuak esan du GHKaren kudaketa eredugarria dela, eta dudan jarri du beren aurkako ikerketarik dagoenik. Udane Arbeo. Donostiako erraustegiaren kudaketaren arira ingurumen fiskaltza jarritako salaketa baten arira Jose Ignacio Asensio ikertzen ari dira Gipuzkoako jasangarritasuneko diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko lehendakaria. Bi delitu leporatu dizkiote ingurumenaren aurkako delitua eta dokumentuak faltsutzea. Testuinguru honetan Idoia Mendia Asensioren alderdikide eta Eusko Jaurlaritzako bigarren lehendakari ordeak Asensioren gestio bikaina defendatu du. Radio Euskadin egindako elkarrizketa batean erabateko konfiantza agertu du Asensioren errugabetasunan eta justizian. Aitzitik oposizioak eskatu Elkarrekin Gipuzkoak eta PPek besteak beste Jose Ignacio Asensiok azalpenak eman ditzala Gipuzkoako batzar nagusietan ikertzen ari diren albiste honen arira, eta era berean Elkarrekin Gipuzkoak eskatu du Gurasos elkartea jasangarritasuneko batzordera joan dadila berak dituen xehetasun horien inguruan hitz egiteko. Bueno, ez dugu besterik ezagutzen, ikusi behar dugu aurrena, noiz jasotzen dugu salaketa hori, ez dakigu zertaz dijoan, eta ikusiko dugu zer norabide izango duen hori. Gurasos, badakigu zenen baliabidea den, eta hori argitara zen posizioa egiteko batzar nagusiak daude. Non gelitzen da Eusko Jaurlaritzaren ingurumen saila, ze bere bete beharra, bere gizartearen bermea da funtzionatzea eta kontrolatzea olako jarduerak. Hori ez da gertatzen ari, eta ikusi beharko da, eta hori fiskalak berak esaten du, gure salaketaren ondoren, ikusi beharko da, ea susmoiek gauzatzen dien ikerketa sakondu egin beharko da, argitzeko ze ardurak eukidezaken Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak, ez ikustearena egitearen horretan. Lehen ikusi dugu Asensio esaten akatzak egon daitezkela, arazoak egon daitezkela, baina konpontzen dira eta listo aurrera. Claro, hor dago, koska, nola aurrera, agian ez. Horiek ala, Asensio diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko lehendakariak afera honen erdian lehen adierazpenak egin ditu eta esan du Gurasosek 40 salaketa baino gehiago galdu dituela errauskailuaren aurka. Gurasosek orain arte epaitegietan izandako ibilbideari erreparatuta erantzun dio Jose Ignacio Asensio diputatuak bera ikertzen ari direlako albisteari. Gurasosek 40 salaketa baino gehiago jarri dituela salatu du eta azpimarratu du Jose Ignacio Asensiok, eta horiek guztiak galdu dituela eta oraingoa ere galduko duela nabarmendu du. Asensio atzo bertan izan zen Zubietako instalazioetan eta bertan emandako adierazpenetan adierazi zuen lasai dagoela, naiz eta ikertzen ari diren, eta gogoratu behar dugu 2020an jarri zela martxan instalazioa, ordutik hainbat matxura izan dira bertan. Gurasosen arabera matxura horien ondorioz hondakin arriskutsuak sortu dira, baina Maikak Asensiori egindako elkarrizketa batean adierazi zigun matxurak izango direla, horiek konpondu egiten direla eta listo, entzun dezagon. Kudeaketa bermatuta dago. Matxura gertatuko dira, eta horrekin behar dena da, azkarre konpondu eta aurrera segi. Bada Joseba Belaustegi Gurasoseko kidea gurean izan dugu. Eta adierazi digu hasieratik gaizki jaio zen proiektua dela erraustegia. Gehituta, pekatu horren ondorio dela orain bizitzen ari garena. Erne. Egoera ikusita Gurasos elkarteko Joseba Belaustegi kideak salatu du urte hauetako guztietako akatsak estrukturalak, sistemikoak eta oso larriak direla, eta nabarmendu du erraustegiaren proiektua berriz birpentsatu beharko litzatekeela, herritarrek erabakitzeko aukera izan beharko luketela. Hasiera batetik gaizki hasi zen proiektua dela azpimarratu du Belaustegik, eta hori horrela azpimarratu du auziari behin betiko irtenbide demokratikoa eman behar zaiola elkarrizketaren bidez, entzun dezagun. Hausnarketa bat egin beharko da,
porque emandako akatzak orain arte estrukturalak, sistemikoak eta oso larriak dira. Orduan, proiektua berriro aztertzeko, berriro berpentsatzeko eta berriro erabakitzeko aukera gizarteak eta gizartearen ordezkariek eduki beharko lukete, hori izango litzateke logikoena. Baina hemen aurreritzi edo premisa politiko bat dago, ez aurrera eta hemen ez da diskutitzen, zergatik oinarri politiko bat gaizki hasi zan, gaizki jaio zan proiektu hau, gizartearen bizkarrera eta gizarteak kontutan hartu gabe, politizatu egin zan zentzu okerrenian, gizarteari ez zitzaion eman inongo aukera parte hartzeko, eta pekatu horrek dakarski oraingo ondorioak. Bada ikerketak haotan duela 10 urte argindarraren prezioa igotzeko sistema bat asmatzea gotzita, Iberdrolaren eta zuzendaritzako 4 kideren aurkako epaiketaren lehen eguna izan da astearte honetan Auzitegi Nazionalean. Fiskaltzak 2 urteko kartzela zigorra eta 94.000 euroko isuna eskatu du bakoitzarentzat. Iruñean berriz, hiriburuko Gurutze plazako parkinaren obrak dira izpide berriro. 2 hilabete pasa dira herritarren protesten ostean parkinaren obrak gelditu zirenetik. Eta UNPko udalak berriro martxan jarri nahi ditu obraren inguruko gestio kaskarra herri galdeketa batekin ezkutatuz. Erne. Ikusten dugu nolabait bideratuatako prozesu bat dela, ez? Hau da, galderak adibidez nahiko zuzenduta daude nahi duten emaitza lortzeko. Beraz, berriz ere kritikatu nahi dugu UPNren formak, hauek ez dira lanerako formak eta ez da hiri bat gobernatzeko modua. Eta honekin iritsi gara gurean gaur buletinaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotzakoak, edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11